Bueno, netzako prozesu hau ba kriston interesgarria izan den, ba pixkanaka ire bizitzi ezautzen jutie eta hori dana ezautzea eman alizetie. Eta nik uste dut importantia dela olako proiektuek aurrera ateatzie, bueno, gure ingurun bizi dien emakumeen bizitzak ezautzeko eta baita ere uste dutelako ire bizimoduek guk emakumeen bizitzan inguruen dakeun iruditegile aberastu egiten dula. Eta bueno, baita ere gerra kontestutan askotan emakumeek biktima roletan egoten ditunelako, gerra edo gatazka kontestuetan. Eta El Salvadorreko esperientzien eta hemengo beste esperientzia askotan ere ikusten den emakumeek egiten dituzten hainbat eta hainbat lan beharrezkoen diela iraultza horiek gauzatzeko eta burruka horiek aurre ateatzeko. Eta lan horiek danak balioan jartzi ere zaken liburu honek helburu bezala. Bueno, nei suposau zien emakume bezala lotza batzuk galtzi, eta beste aldetik kontatutu eta guztiak pixka bat sentitu arazin daun bilutzik, eta horre ukidet borroka eskerrak Baleirek eukizuen pazientzile ni konbentzintzen. Baina uste dut hori emakumeok ez gaudela ohituta horrelako gauzekin eta beti atzera egiten dugula, ez lotza dala, ez dakiz zer dala eta beti kiskurtzen gera eta atzera egiten dugu, ez? Nik uste dut badala garaia, lotza eta gauzo edanak gainditu eta bueno, gu emakumeen nortasuna eta espazioa bilatzea. Eta bueno, bestaldetik ere gustora nago Leirek izugarrizko lana egin du, sekulakoa egin du eta sekulako pazientzia eduki du nerekin. Eta gustora nago ere horko esperientzia horiek guztiak herritarrekin partekatuko ditutelako, emakumeekin partekatuko ditugulako. Baina lehengoan esaten nion Leireri, beti bilatzen ditugu gauzola bereziak, ez? Zergatik ez da idazten semeak euki ditun ama baten bizitza esperientziataz edo emakume baten 40 urte lanean jardundun esperientziataz. Nik uste gauz horien danak baloratu behar ditugula, ez da? Eta ez beti espektakuluaren gizartea, ez? Zarreano Indiak lehengoan esan zuen bezala dana da, ez dakit gerra, ez dakit zer, eta horko esperientziak. Nik uste eta esperientzi xumeak, eta hori emakumeok egin behar dugula. Zeren inork ez digu baloratzen gure lana, emakumeon lana, eta liburuak idaztea horri buruz, ez dakit, lehenengo igual, arraro egin golitzake, baina nik uste dut behar dela, ez da? Ezagun ditugu borrokaldi horren lehen lerroan, hil ziren Pakito Arriaran, Begoña García Arandigoien, edota Marta González. Baina horiekin batera, beste internazionalista asko egon ziren. Euskaldun zeinez. Eta horien izenak guztiz ezezagunak dira. Miren Odriozola horietako bat izan zen. Guduan parte hartu zuen, sanitaria gisa, hasiera batean. Eta bestelako ardura ugarirekin gerora. Laura esaten zioten. Borroka anitzetan parte hartu zuen horren aurretik eta ondoren ere. Eta kokide, Frankoren kartzelak ezagutu zituen. Borroka feministaren parte izan zen. Auzitegi Nazionalak udalbiltzan egindako lanagatik auzipetu zuen. Liburu hau, bizitza eta mundu osoa borroka zela izan duen emakume baten biografia da. Izan ere, Mirenek berak dioen bezala, nire uste apalean, abertzale euskaldunok frogatu dugu, gure herria maitatzea zen, beste herriak ere maite ditugula. Gutako batzuk, euren biziak lurraietan uzteraino. Bere herria maite ez duenak, maita ditzake besteak. Bueno, eskerrik asko gaurko hontan hemen izateatik endanoi, eta dakizuten bezala, Miren Odriozolan liburun aurkezpenien gaude. Laura esaten zioten Miren Odriozolaren borrokak liburuen aurkezpenien, eta besteigabe ja
ba, gure gaurko protagonista emango jogu itze. Hemen maien batetik endazkeu, Leire Ibarguren beha, liburun idazlie, nire Odriozola bere ondun, gaurko protagonista ondigena, eta Mikel Soto txalapartako editorie. Niri beti duitzen zait, liburu bakoitzak eta behar badakile bakoitzak ere badaukala etxe propio bat, ez? Ezken zinean hori gara argitaletxeak, ez? Eta gure katalogoak. Etxe handi bat, liburu zizatua eta non liburuak eta bien baitan dauden ideiak eta pertsonak eta bizipenak eroso eta gustora sentitzen diren. Ordu zentu horretan eskerrak eman behar dizkiet emagineak hartuko bidei, Leire eta Mileni, Laura esaten zioten liburako txalaparta ez esala hautatzen batik, ez guretzat hori bat da. Eta eskerrak eman behar dizkiet ere Leireri eta bueno, eta miren bere historia kontateaz konbentzitu duten guztiei ze, bueno, txalaparta esagutuko duzu pizta bat eta txalapartaren lanaren parte handi bat gure herriko militantea, kolektiboak, erakundeak, familiak eta elkarteak haien historia kontatu dezaten konbentzitzea. Hori izan da hasieratik gure bokazioa da, baina badakizu euskaldunok nolakoak garen, ez? Beti daukagu sentsazio bat ez. Ni kontatu ez mesen. Gu beste bat, beste batek beste horrek Jesukristorenak egin zituen eta ez. Ni mesedez gogoan daukat ondo Jose Mari Esparza kontatzen du txalapartaren lehengo liburuetako bat Herrera Prisión de Guerra azarrekaldek idatzizula eta ez da gaira pontolo bat eukizu dela ez eta zutelako ez nizko azala pertsona batek ez nizko ezakela kolektibo baten historia kontatu. Eta ez da baina berbera aukidu zuten iaia Jokonda Beliren La Mujer Habita argiteratzeko, ez? Ez ote zen pertsona batek zionatzea iraltza oso bat ez ote zen politiko kioz duzen. Zorionez aurreatu dugu, baina benetan esaten dizuet gure lanaren parte handi bat jendea horretarako konbentzitzea dela, ez? Argitaratu dugun milaka horri horietan dagoena benetan miragarria da, eta askotan gure herrian daukaguna ez dugu ezagutzen, ez? Jose Mari Espartzak berak esaten duen askotan, historiak ezagutzen ditugunean edo esaten dugu. Ke nobleza de país, ez? Eta gaur hemen aurkezten dugun liburuak ere horretarako gogoa ematen, ez? Ke nobleza de país. Pero beto esan da, que nobleza de países, pero beto esan da, que nobleza, que noble y que maravillosa humanidad. Ez lako gizateri ederra da kontatzen duguna liburu honek, ez? Nik pertsonalki gozatu izan dut Mirenen historiak irakurtzen, eta ikasi egin dut, dagar egin dut, ukitu egin naiz, eta niretzi izan dut bere ausardia, eta miresten dut eta eskertu behar dut bere bizipenak gurekin beste herritar guztiokin partekatzeko egin duen ahalegina. Badakit, zeiz eta garai hauetan zaila den zibiztea ez dela narcisismo ariketa bat. Baizik eta justu kontrakoa, bete behar militantea, ez? Segurazki, berak izinpean egin dituen 11.000 lan baino gehiago kostatu izanen zaiona, baina pentsatu izan duena merezi zuena konpartitza, ez? Eta mire ni hori eskertu behar baldin badiogu, ez diogu gutxiago eskertu behar Leire di, ez? Askotan, txalapartara jende asko, zaioneko jende asko dator esatera. Jo, egun beharko zenukete, eta kristo nire jabota. Eta askotan nire jabiek badozko guk ere, baina beti pentsatzen dugu, jo, guri, egunetan ez ezkigu ideiak falta. Faltaz ez duguna da, egiteko eskuak, ez? Eta ez da arrasa leireke egin duena. Usardia handia behar da, ez dakiko begira. Historia hau kontatu behar dela uste dut, eta historia hau kontatzea noa. Eta aurrera egitea, eta laguntza eskatzea behar denean, eta azkenean, ba, lehen liburu bat, opera prima bat izateko, Jesukristoren liburu bat egitea, ez? Liburu zelagarri bat, ikusiko guztian bezala. Emakume bat buruz eta emakume batek bakarrik egon zezakena. Horrelako liburu asko egiten diragu, horrelako liburu asko egiten ditugu, baina gehienetan askotan emaitza ikusten duzunean beti sentitzen duzu parte bat faltan duela. Ez historiaren parte bat falta dutela. Ez borroka horietan protagonista izan ziren emakumeen eta emakume borroka kolektiboiei guztietan ekartena askotan gure liburuetan falta dira. Ez eta zorionez, parte hori liburu honetan dago eta benetan esaten dut edo zeinek ez lukela asmatu izan egon, ez? Eta hor agertzen da emakumeen papera eta emakumeen ekarpena prozesu kolektibo horretan, ez? Eta askapen prozesuetan, baita askapen prozesu armatuetan emakumeak
zeidek aurrekoan elkarrezketa batean esaten zuen, subjektu eta protagonista izan dira, ez? Eta horrela erredimitatu behar ditugula uste dut. Eta horregatik, mi esker Leire, mi esker Miren eta mi esker Emagun eta bueno, liburu posible egin duzuen guztioi, niri dago kinez, txara parta den etxe horretan arreilu eder bat hartzea ratik, ez? Beste bat arreiluen taren, ez? Gaur ari ez joan zaigun Fidel Castroren internazionalista handi horren arreiluaren parean, Luis Michelen arreiluaren parean, edo Xabi Etxebarrietarenean, edo Franz Fanon edo Itziara Iturrarenean, edo Jokenda Belirenean, edo Pakito Arriaganenean, edo Gertu Fastidionean, guretzat benetako ore bat da, ez? Milaka eta milaka idei, adreio eta gizon emakumea horietan adreio txiki hau jartzea, ez? Hortu nugu daukana utopia, ez? Hende arrezkoa dugun utopia eta beti geratzen dena hain utopiko aldarrikatzea, ez? Aurrekoan, zera, ezto ardia ponentzia iragurtzerakoan aurkitu nuen utopiaren, utopia gertzen zela, eta asko postu nintzen, ez? Utopia behar dugulako, ez erdi esteko edo ez lortzeko, segurazki ez dugulako lortzeko, ez? Baizik eta errealitatea eraldatzeko behar dugu. Euskal Herria eraldatzeko behar dugu, eta Euskal Herriaren bidez mundua eraldatzeko. Eta horretan Mirenek adibide behar bat izan dugu, eta Mirenek adibide eskerra bat izan dugu, eta bidez behar. Bueno, eguardi ondanoi, ezkerrik asko honea bilizuaten guztioi, bai azpitutik etorrizatenak, bai kanpotik etorrizatenak. Baina, bueno, ezkerran partie bukaerako guztikoet eta nenda bizi kontakoet izket proiektuen undik noara puntat. Ba, nik Miren 2007-en ezautu nuen, errigintza eta feminismo elantzeko hainbat lantaldetan elkartu paginelako, eta, bueno, ba, lantaldeetan beste bizgunekide batzuk ere bat zauden, guk bagaki genuen Miren gerran ibili zala, eta bagaki genuen hori El Salvadoren egon zala, bakito bere lagunezu da eta angalduzu da, bagaki genuen baitare osasun egitura eta analizizala bat izan da Miren. Eta, bueno, ba, ikustu genuen oso bizi interesatu izakela, baina ba, gehiagik galdetzare ez ginen atxartzen, ez? Momentu hartan Miren udalbiltza uziren auzipera utazioan, eta kartzela juteko arriskuen. Eta, bueno, ba, arrisko horren aurrien baitare, ba, bendizketan azirinera konture entera ginen, ba, Franco garaien kartzela neon daku ezala. Orduan gugi guzti genuen, ba, bere bizitzan atzien, historia asko zelera, ez? Gero 2009 urtean, FMLN-ek El Salvadorreko hauteskundiek irabazi zituelaka, ba, Miren behin etorri zitzaigun prozesu horatzen, eta, bueno, hau behareatik enbozko postu ginen baitaren, baina argitu gintu nahi zentzen handik bi urtea, Europa zazpi urte bat azken ordurako, ba, esan zigula berriz El Salvadorrea zigula Euskal Herriko gobernuzkoan poko erakunde batekin lan itea hango gobernuzkoan. Ondongo horrekin arrituta gara ginen, baina ikusi denun, ba, bazakela oso lotura berezilea izan bat horrekin, hortzatzen betizaken proiektun bat ez duartien, ba, dirulaguntza bide ibizu ezan ukat baten da bestien, ba, hango hau txandegi demontatzeko, edo hango emakumien psikologik egiteko programa bat aurre aukeatzeko, edo hango memorio historiko berezkuratzeko, orduan, ba, behar lanin zibidu urte guzti egiten Euskal Herrian ere, izan bat horrekin. Orduan ordea gogutzatu zitzaigun bere biziren inguruen bakero jakiteko eta ez dautzea emateko baitare gure herritarrei, pentsatzen genurako eta importanti dela herritarrok elkarren bizitzak ez dautzea eta egindako lanak aitortzia. Eta, ba, bueno, kostazitza egon Miren konbentzitzia, baina halako baten nortu denun, eta proiektu egiratzi denun. Da, bueno, ba, proiektuen edukuru bezala jarri genituen egiburu egiratzia, eta liburu hori idazkiekin batea, ba, nik ere izan duen bezala, ba, hori ez, ade batetik gatazka egoeratan emakumeek zuketo bezala irudikatzie ez, azkenien askotan biktima bezala irudikauek dialako, eta emakume asko gatazka egoeratzen egiten dituzten lanak ikusezun egin dialako, baina ez inesteko egin dialako, ba, irautza hori lanak aurrean batik ez, ba, nire nekin agerran ikusezun emakume asko guztiaren lana, raizta bezala, sanitaria bezala, zonteko zukaldari bezala, eta lan guztiek ere, ba, beharrezko ikusezun. Eta hortaz aparte baita ere ikusten duen, ba, nire nien bizimoduek, ba, dit barneraute dakeun, enakun nien bizimoduen, induduen, dakeun barneraute dakeun eretu ekan, ba, gure iruditegi hortan, ba, nire nien bizimoduek,
ekartzen interesgarri dituzula eta iruditegi hori askoa berazizula. Orduan behin proiektu idatzita, ba, emaginekin konpartu denun, emaginek segitun bere intzun proiektua, eta orduan ba, proiektuen baitan hau gauzatzeko nahi genuna zan jendi elkarrizketatzea. Ba, mire ni honbat elkarrizketa ikia, eta horrekin apart hortaz gain, ba, ez dalga berra zutia, eta mirenekin frontien egon zan jendi elkarrizketatzea. Orduan, ba, lagun bat berdun hortzako, eta ba, lagun honen atoparen, aitziber, gindokoa, ba, bea brigadista bezala egon da zion aurretik egin Salvadorre, ez Salvadorreko historio ez zaitzu, eta, ba, bueno, gari asko lagundu zin, bai hango historioen kokatzen, eta baita hango jendikin harremanak egiten. Eta, bueno, ba, aitzi berda bideoko ginen, kamarak eta grabadorak eta hartutan, ez da, gehi egin ez dakin egin kontutaz, baina, bueno, goguekin, zer gauzen egin eta, bueno, ba, hainbat elkarizkita egitea, ba, hau, orduan, elkarrizketa horietatik egin, atea genitu, bueno, alde bat egin ikusi genuen gerrin gorgintasunez, izten zen gerra urez, bizimodu gogor izten zen behar jentzako, baina beruziki unkitu gintina izten zen, ba, behar jentzako, behar jenazteko harremanan inguruen nola itzeik ez eren, zin xamurtazen egin itzeik ez eren, gerran zortzu zituen elkartazun harremano gehen inguruen, eta ze elkartazun maila bizi izan zeren behar jenazteko. Eta horretaz gara, ba, beruziki, mirenetaz ikeiteakun, ba, nolako eskenaz egin itzeik ez eren, nolako maitazun egin itzeik ez eren, eta, bueno, dago, elkarrezketa egotatik, ba, zetan, okea ginen ez zuen mozien. Bestalde, zuertzik, digenon, Mira hortan, este, bueno, izkizan 2008, pakito ere izko dela jamar izkizien, eta pakito zen hiriak egin ziren, biaz hortan, eta guk aukeri eki genuen, ba, txalaten angoko biaz bie, ba, behar dekin konpazitzeko, han las vueltas zerrien pakito jomenaldi bat entzio den, eta, bueno, ba, bere zen hiriak toki bat entzio duen behar genuen duen, momentu berezioetan, eta, ba, guretzako dira zu berezio izin zan behar dekin, eri konpartidu bat izkizien. Zertaz gain, ba, las vueltas herriden bizibia gaur egun pakitza eta mirenekin frontien ondako hainbat eta hainbat lagun, eta elkarrizketa gehiago lotzeko aukeriekin. Erdun guk elkarrizketa horietatik, ba, bueno, historiki dara kontazuz ziren, ba, kontazuz ziren gerra hortan partea zuzerela uniek, ne zundari lanak egite zituzten uniek, sanitaria bezala amabia manabuzeko gaztu egzartuzela, esplikazio zigo ezertzien izaldi dut, ba, gerran ezertzitu ezartu zanen behar den kampamentuta nola hospitala hartu desmontau bestaldea deku batea eraman han montau berizetu zenen, nola gaziek gorretu zituen kogatiboetan, nola kamilatan garraia berizetu zituzteren honez ibilizun zitu ezin zedenak, eta bueno, ba, eskotan traslado horiek gestionazio da miren miren ikutatu zituen, no? Bere argiriak dut. Eta zean, ba, behar jontzako gauetako portu nire eta oso berez dira ba, ikuspegi humano bat egiz. Konektatzeko aukeri ematez dira delako, irrati bat zakeren, zontien bertan, eta, bueno, ba, batzutan raiokazet bat egin festak ere antolatu zituen. Bestelako gauzak ere bat zauden, azkenin, ba, bizartien izla bat ebatzen, nolabait komunitate hori, eta hori ez, ba, mendigen azkenin, bizkietan gontzala komunitate hori gana handizitzen, Erdo, guretzako, ba, miren komunitate horren erdiren imaginatzen guztizun kigarri duetan, ba, akordatzen ez joan ginen utxalaten angon mendiretan eta ikusi genetan inkogatzi duaiek, tatuek, bitu, bitu, bena duaiek, ba, ez imaginatzen miren handagan erdiren, ba, espital bat enterazela duaz ez duazen, ba, ba, benetan, unkitu da gara duen, ez? Eta, bueno, ba, orduan, handik bueltau eta jai dazketak prozesua zutenun, eta, bueno, ba, liburue, Hain dako elkarrizketa horietan oinarritua bat izan, eta gaino hori, ordo liburun ari gara hango gerrako gertakizune, ez zauda berreko gerrako gertakizune dide, baina kapitulo bat egiten dut ara bada horaitare Euskal Herriko borrokatako izberitzu bat. Azken nien miren Euskal Herriken ere amaite kolektibotan nindia lan nien, gaur egun hori den albizia, eta izko denun plan kolektibo guzti hori errekonozitu dut importanti zela, Euskal Herri genuen dina. Eta, bueno, igual azpimarratuko nuke da, gaur egun kolektibo eta zene krizi den dagoen gara gauetan, bat zein importante dan, ekartena kolektibo mitarte zitue, eta mirenez, ekartena horiek nola egin. Eta, bueno, bat egin zirri borru behar gaten denula,
txalapartako nazu minen, haber, argitaratzeko interesako ziko den galdezka, eta guretzat, ba, behatik ez duzabali gazte dintzen, segitzen bai eskue mantzuruen, eta guretzat hori da zirzen posa izan zen, ba, azkenin, referente da bilako gaita ere, nolako liburu behar gitaratzeatu, eta bueno, ba, zirzen posa izan zela behar egin argitara bai izetik, eta ez zera gomatu dut. Eta, bueno, guain ezkerrak eman goitu, baina ezkerran ondoren bideo bat erakutsuko izago, han Salvador Elinako elkarrizketan pusketak ino zautako bideo bat, energizazioa duzen montadu bideoet, golde ezkerrak lan hori hartu. Aizun bukatzeko ezkerrak emak ja. Ezkerrak azpeitiko udalai, proiektua hau babesteatik, parekinetazen zailei eta makinen bat jogaita ere ezkerrak. Azteitiko bilguneku ere ezkerrak, azirako momentu aietan horri ontzien lako. Eta gero bizitarria ibaita ere, zabalten akin ematen ari guten laguntza biztuteatik. Ezkerrak txalapartak guen, behar dekin argitaratiko aukera honetik. Gero aitziberri ezkerrak ematile berezitik, apertsonalki, behar zeotan nerekin etortzeatik eta elkarrezketa bizkiet ez pentsatzeatik dena elkarrekin. Arrasateko lagunei, momentuak etan behar den orduan toki bat entzibuelago eta iretzat oso berezit izan zelako. Eta gero ezkerrak emagineko kiriei, bueno, gero idazketa prozesuek iraunduen bi uste hauetan nere ondun egon dio nahi, lau lagunek ditut ondun kapituko zkapitulo ondigu honek jarraiten egiten, eta jai bat bereziti ezkerrak ematia. Eta tartzen emagineko bat zuzauden, da nerezat ederra izan da ikustie pertsona hauek ere nola murgintzu zen histori denetan nola bere egite zen proiektu hau. Eta, bueno, ba, emagineko lantaldeku, ba, momentu txar guztietan horren dirako, eta momentu honetan gaur hamen daudelako hau guztietan. Zanetetzako, ba, lupo gara, ondako talde baten parte izatea. Eta azkeniken, albiotzo ez ezkerrak nirene, plazer bat izan gala, bere izitu ez dautzen azitik izanetak izanaka, eta, ba, ezkerrik asko bere izitu kontatzeatik eta kontatzen izateatik. Eta ustekela baitare, ba, dut egitek esan duen ezela, liburu hau publiko egite beste ekarten badala, miren egiten duen beste ekarten badala, bai azteiziko herri joi, Euskal Herri joi eta El Salvador herri joi. Eta baita ere ezatia, asko posten ez dela gaur hemen egin liburu hau hartzen, miren egon duen. Laura estaba bien convencida de lo que estaba haciendo en primer lugar. Y ella iba adelante, era una especie como de predicar con el ejemplo, ¿no? Y ella dijo, no, si esta es mi segunda patria, yo no me siento lejos, aquí estoy en mi segunda patria. También ella era, además de la responsabilidad, la sensibilidad y el compromiso que sentía por ese personal, pero además por la revolución de nuestro pueblo. Mire, te hablaba igual, lo mismo con un comandante en jefe que con el último muchacho de una tropa, ¿no? O sea, tenía esa capacidad de todos eran iguales, establecer siempre relaciones muy horizontales, ¿no? Ella es la mujer colectiva, donde los que la rodeábamos decíamos, esa mujer es efectiva, esa mujer es de resultados, esa mujer es pensante, ¿verdad? Pero lo que piensa lo hace realidad haciendo, entonces... Haciendo equipo, haciendo colectivo. Lo que expresa, lo actúa. Imagínense el papel que ella desempeñó acá en El Salvador, como dirigiendo todo un sistema de salud en la guerrilla que beneficiara no solamente físicamente, emocionalmente, pero que también viniera como a sentirse seguros
de que una herida sencilla a ellos no les iba a quitar la vida. Igual, ¿por qué confiaron la gente sencilla nuestra en ella? ¿Por qué? Porque ella hacía lo mismo que hacían los compañeros nuestros. Se iba a bañar al pozo junto con los combatientes, o al río, dormía en el suelo. Siempre recuerdo yo a Miriam en San Juan, en el quirófano. Teníamos además un quirófano precioso que lo habíamos construido debajo de un gran árbol de mango para aprovechar la sombra, con tablitas, con bambú, tal, ¿no? La mesa quirúrgica que teníamos era un tapesco de palos. Y las luces, lámparas de mano con baterías. Y así se operaban compañeros que a veces iban con los intestinos de afuera. Entonces todavía pensaba que el derecho humanitario internacional se respetaba, un mínimo, y que las estructuras sanitarias éramos respetadas. Bueno, eso ya me di cuenta el primer día, que no, ¿verdad? Que al revés, en lugar de ser respetadas, éramos objetivo militar, ¿no? Aprendieron mucho a darse cuenta de lo que es una guerra en sí, porque esta fue una guerra, verdaderamente guerra, que para mí personalmente, la Fuerza Armada que decía que era para defender a la patria, estaban educados para carniceros, porque mataban a todo el que se les ponía por delante. Te llenaban el cielo hasta que no veías ni el sol, bombardeaban, pa, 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 te echaban todo tipo de bombas, 100, 200, y cuando ya consideraban que nadie había quedado ahí, o la gente había huido o ya estaba muerta en el bombardeo, llegaban unos 30, 27 helicópteros con soldados que te desembarcaban rápidamente, ¿no? Pues sí, porque tuvimos momentos difíciles, no hay, pues sí, no lo podemos decir que no, a la guindeada o muchas cosas, pero igual tuvimos un montón de momentos cercanos, humanos, tan lindos. Hacíamos tertulias en la noche, platicábamos, era muy bonito con otros compañeros y compañeras de los otros países, ¿verdad? Hacíamos pláticas, había una compañera que hasta tenía un tarot. Todo. En la guerrilla todo era imprescindible, todo. Porque si la cocinera no hacía la comida, pues los guerrilleros no podían estar en el cerro haciendo su papel, que era el de combatir al enemigo y el de esperar al enemigo para pelear con ellos, que hubieran bajas y hacer requisas. Ahí hay heroínas cocineras, heroínas promotoras de salud, heroínas en las comunicaciones. Era todo un engranaje de cosas. No tenían grado, no eran ni comandantes ni nada, sino que el hacer diario, los que construían día a día y eran los héroes y heroínas diarias y cuyo heroísmo desconocido, ¿verdad?, en la historia del país. No era necesario que fuéramos unos hombres para que pudiéramos aportar dentro de la revolución. Allí aportamos hombres y mujeres, aunque fuéramos menores de edad. Yo no he vivido, ni voy a vivir, creo yo, ese alto nivel de solidaridad. Nunca tuvimos un grado formal de primero, segundo y tercero, pero siempre cuando dentro del programa de trabajo siempre estaba alfabetización. Que fue, era perfecto, la revolución, porque tiene las 5 vocales, ¿no? A veces se le hacía un nudo en la garganta, a veces verlo ahí, y no quedaba más que enterrarlo y echar las ganas para seguir adelante. Cuando vivimos eso de Juancito, yo a ella la vi, aparte de que era obvio que estaba afectada, ¿verdad? Estaba como destrozada, pero era una mujer que no se quebraba. El dolor, porque ¿no? Esto se querían un montón. Sin embargo, eso la entereza a través de Miren y su deseo de seguir luchando, ¿no? Y seguir luchando ahí, no se vino abajo. Yo creo que le dio más fuerza, ¿no? Pero no, ahí estuvo, ahí está. Son 30 años.
son 30 años de fidelidad a sí misma y de fidelidad hacia las y los demás, a sus convicciones. Yo qué puedo decirte si aquí, valórenla y valoremosla. Miren, no la hemos perdido, ¿verdad? Hemos seguido un hilo con ella, nos escribimos. Ella es una de las mujeres sumamente apreciadas de todos los compañeros y compañeras de otros países que nos acompañaron. Digo, puchica, estas personas cómo vinieron a dar tanto de sí mismos a nosotros, a este pueblo y a esta revolución. Que no muera el internacionalismo solidario como un valor supremo de los pueblos. Entre los internacionalistas vascos y El Salvador había una historia de amor. Sí. Y es cierto, yo la sentía como, miren, era expresión de ese amor, ¿verdad? De ese amor entre los pueblos. Guardión, oso harrituta eta untituta nago, horren beste jende etorri zaretelako, mila esker danoi. Eta nik ere eskerrak eman nahi dizkiot, Zalapartari eta Mikeli, baita ere Azpeitiko udalari bere laguntzagatik, emaginekoei, bilgunekoei, eta nirekin gerran ibilitako gerrillari hauen testigan zai. Baita ere, ezkerrak emaren nahi dizkiot oneritzi, aurkezpen aieteatik, Jose Luis Otamendiri, gero azaldukoa, eta onintzari. Baita ere, ezkerrak eman nahi dizkiet bere familia eta Pako familiari. Beraien laguntzagatik eta izan duten pazientziagatik eta nire bizitza ulertzeagatik. Mila esker. Eta nola ez, eskerrak eman Leireri. Bera izen ez pasan, liburu hau etxean argitaratzen aterako kalera eta esperientzioi guztiak hor geldituko ziren. Kostatu zitzaion eta eskertzen diot euki duen pazientzia ni konbentzitzeko. Berak esan zidania lehenengo aldiz, ez ustea narratatu ninduen, liburu bat idatzi, nola. Baina esan zizkian bi gauza zer pentsa eman zidatenak. Eta bat zan, interesgarria izango zela esperientzioi guztiak herritarrakin partekatzea. Eta beste esan zidan, interesgarria zela emakume baten esperientziak liburu baten ateratzea. Zeren emakume gutxin esperientziak ateratzen dirala. Eta orduan behar dugu rekuperatu emakumeen esperientziak, memoriak, zeren emakumeek gure nortasuna bilatu behar dugu bakoitzarena eta kolektiboki eta gure espazioa bilatu behar dugu. Eta nik nire buruari galdera egiten diot. Zergatik, nirenen esperientziak liburu baten ateratzen dira, eta zergatik ez dira ateratzen, seme alabak izan dituen ama baten esperientziak, edo urte askotan
lantoki baten lanean jardundan emakume baten esperientziak, edo ez dakit zein emakumeren esperientziak. Nik uste dut esperientzi guztiak dutela beraien balorea eta, bueno, nik hor uste dut galdera. Momentu honetan, esan nahi dizuet pixkan nola sentitzen naizen. Alde batetik, ba, ez gaude horrelako gauzak egiten ohituak eta bai, pixka bat lotzatuta. Beste alde batetik, ba, horrenbeste nire esperientzi kontatuta ba, pixka bat biluzik ere sentitzen naiz. Baina beste alde batetik oso gustora sentitzen naiz, zeren hainbeste urtean isilik euki ditutan esperientzi hori guztiak, ba, gaur kanpora atera didalako eta zuekin partekatzeko moduan geralako. Egunen batean norbaitek edo norbaitzuk nahi baduzute tertulia bat egitea gauzei diguz, liburua irakurrita ba ni tresnago. Bueno, eta pizka bat, ba, ez dakit kontatzegatik, gerra zer izan zan, pizkat gainetik kontatuko dut. Ni bide luze bat egin ondoren, 1983ko otzailean iritsi nintzen El Salvadorrera. Iritsi eta joan behar nuen lekuraino joaten, txalapera, ia hilabete egin nuen bidean, zeren armadaren operatibo bat zegoen bidean, WhatsAppa 10 deitu ziotena eta izugarrizko zarrazkiak egin zituztena, jende pila bat egin zuten, orduan ezin ginean pasa eta hilabete kostatu zitzaidan txalaten joan behar nuen tokira iristea. Gerra ordurako batemazkien gerrak bi urte eta gehiago, ia hiru urte. Eta txalate da oso menditsua eta nahiko zabala da. Eta aurreko urtean, gerriak, hor zeuden polizi eta soldadu puesto guztiak, bota zituzten kanpora danak eta rekuperatu zituzten beraien armak. Gehien aziran zizinak M-amasei. Orduan, niri txinitzan lekura, ba, zegoen ospital bat, baina ospitala zian alakoak, ezin dira imaginatu, garai hartan nola orko kontrola gerriak zeukan, ba, ez iran zartzen ara, armada etzan zartzen, baina bihaltzen zizkuguten, gerra egazkinak bombak botatzera, bihaltzen zizkiguten helikopteroak, roketakzoak botatzera, tiroa botatzera, eta baita ere txalateko kuarteletik ba, botatze zizkiguten ouzak. Eremu hortan ia urtebete egon ginean, ba hori bombak eta hori guztiak, baino armada ezan atrebitzen zartzen. Baino 1984an, abuztuan, bueno, jarri zuten Kolonel Monterrosa idari, eta, bueno, ba, honek gerra gogortu egin zuen, eta sartu ziren armadako batailoiak, ies egin behar izan gendun, eta ez guk bakarrik, baita bertan biziziren herritarrak ere, eta Goaltzinga izeneko ibai ondoan, arropatu zituzten, eta sekulako zarrazkia egin, eta herri partillo bat intzuten. Eta gu ere, justu-justu libratu ginen, eta libratu ginozen eguraldi txarrak. Izugarrizko erauntzia zizuen, helikopteroak erretiratu ziten, eta, bueno, soldadu ezarkoa apurtu eta alde egitea lortu genduen. Gerrak fase edo etapa desberdinak izan zituen. Zerak, lehenengo, nahiko lasai egoten ginen hor, baina behin soldadua sartzen hasita gero, hilero, batailoiak sartzen ziren, armadako batailoiak, 8,000 soldadu eta 15 egun barruan egin eta ateratzen ziren kanpoa eta gu hor ibiltze ginean iezean. Orduan genduzken
kampamentuak nahiko handiak ziren, igual egun bat lagun kampamentu baten, ba, eukitze ginduzen igual 40 gerrilari zaurituak, zendatzen lan, egoten ziren ba, hori sanitariak eta handeunde zendea, eta claro, afizinanean, hilero hilero zartzen, ezin zan iezi bili egun lagunekin eta orduan, ba, lortu genduen, erabaki genduen kampamentu txikiagoak egitea eta ospitalak, hiru ospital edo la txikiak, 30-40 lagunekoak egitea. Bueno, gerra juntan gero eta gogorrago eta gogorrago, eta gero ja zartzen ziren barrura armadak eta ez zuten, bueno, ertetzen ziren, baino txandakatu ite ziren. Orduan, denbora guztian genduzken han inguruan ba, soldaduak, ez, tiroka, orduan, gerrilariak beraiekin borrokatzen zuten, eta gure lana izan zen bizitzak salbatzea. Joinden, ekipo medikoak, sanitariak, leirek esan duen bezala oso gazteak ziren, ikun nintzanean amabi, amairu urteko sanitariak ezagutu nituen, eta sekulako lana egiten zuten. Orduan, han, ba, egiten ginen ebakuntzak, egiten ginen apurtutako ezurra konpondu, zendatu, gaixotasuna zendatu, eta baita ere, herritarrek ere, ba, askotan etortzen zidan, ba, bomban metrailakin, o tirokatuta eta abar, eta herritarrai ere ematen ginen, ba, berdina, berdin zendatzen ginen. Zerenan, gobernuak ez zaukan, ez medikurik, ez erizainik, ez errez. Orduan, gerrian gebiltzenak, ba, zendatzen ginen herritarrak ere. Eta, bueno, gure lana pizkat hori zan, ez? Bizitza salbatzea, etortzen zian erituak eta zaurituak zendatzea, zauden sanitariai kurtzoak ematea, baita ere alfabetatzea, zeren jende asko tezekin ez lezen da ez irakurtzen, eta, bueno, ba hori ere ematen zitzaien alfabetatzen ziren, eta abar. Eta, bueno, gerra, ba, esan detan bezala joan zan gogortzen, gero eta gogorrago. Azkenengo urteetan, ba, igual etortzen ziren 20 helikoptero, soldaduz beteta, eta gainera botatzen zizkibuten soldaduak, eta orduan, algen duen bezala, irez egin darrizetan orduan, edo gelditzen ginen nola oso menditzua zan, ba, izkutatuta eta gauean zerkoa apurtu eta ateratzen ginen soldaduen zerkutik. Ez dakit, liburuan irakurriko dituzite, ba, goz gehiago, nola zan, goizean bost eta rita jaikitze ginen egunero, eta jaiki egin behar gaina, bezala, abioiak etortzen zian, egazkinak, eta harrapatzen bat zinuzen lo, ba, ba, igual zure eriotza zan. Zanakin, lehenengo urteetan eskazia handia auki gendun, eta gozea ere pasatu gendun. Geroago, bueno, jan gehiago zegoen, baino gure jana izatezan, gozaltzen, bazkaltzen eta afaltzen, paloa eta babarruna. Hori zan, ba urteetan jan genduena eta gero azken aldera, ba igual arroza edo olatoi, baino haragik ez gendu jaten. Behin erregalatu ziguten txekor bat, eta haragia jan eta denoi diarrea maizigun, oitu gabe egin delako haragia jaten. Eta bueno, baino, gerraren gogortasunaz aparte, gogorra izan zen, baino ederra izan zen, osea, humanoki guk dena konpartitzen genduen, bakoitzak zeukan pixka deno konpartitzen genduen. Batek kafea bali mazuen denok edaten gendun handi. Edo zigarro bali mazuen denok zintzenak agarretzen gendun. Zea, izugarrizko elkartasuna eta konplizidadea zegoen. Nik uste, egoera gogorretan, ba, egiten dara bat eta elkartasun gehiago izaten dala, ezta? Eta gerra ere hola zan. Ikasi gendun oso gauza gutxikin bizitzen, motxila bat, bi erropa aldaldi, plastiko bat, lurrean lo egiteko, eta
gu osasun gintzan ibiltzen ginenak beti biltzen gendun. Poltsa bat, botikin bat, larrialdietarako botikina, edo zer gauza pasata ere beti biltzen gendun. Lanak nola banatzen ziren, ba, han ere matxismo handia zegoen, leku askotan bezala, eta orduan lanak ere sexuan arabera zauden banatuta. Soldaduekin borrokatzen gizonezkoak egintzen ziren. Emakume batzuk ere bai, baina gutxi batzuk. Emakumeen pelotoi bat ere egon zan aldi batean, ba hori soldaduekin borrokatzen zutena, baina gehiena gizonezkoak ziren. Eta emakumezkoen lan azertzian, ba hori osasun gintza, sanitaria, radista, radista esan egin zuet, lehenengo urtean ez, baina gero, kampamentu bakoitzari gualkitoiki batzuk eman zizkiguten. Aitarrekin, telefonek ez egon, eta aitarrekin, ba, harremana eukitzeko, dena klabean ez egiten zan, ez dela ezaiak arrakazen zuen, hilero klabeak aldatu behar ziren, eta, bueno, ba, zegoen kampamentu bakoitzean, gehienetan emakume bat, ba, hori, gualkitoiki hori, erabiltzen zuena, hortik abitzatzen zigun, ba hori, soldaduak etorri dira oneraino, jondeak ez dute beste aldera, edo ez dakit nun dauden, edo alde egin dute, edo beste mila gauza, gualkitoiki daren bidez. Hori izugarrizko aurrerapena izan zen, gerra hortan. Bueno, gerra gerota gogorrago joan zen, eta lareta behatzean, gerriak, operatibo handi bat. Bueno, aurretik gauzatzu egin zituen, paraizo hartu, kuartela, eta bueno, ez ditut hori edanak, esango liburuan dauzkazite. Baina, azkenengo operatibo hori lareta behatzean, prestatu zuen gerriak, eta beraz euskien batalioi guztiak elkartu, eta irira, San Salvador irira joan ziren, ba San Salvador hartzeko asmoarekin. Eta ia hartuan, egon ziren gaina, presidentea bizi zeretik 40 metrotara iritsi ziren. Baina ze gertatu zen, ez zuten lortu armadak zauzkan hegazkinak neutralizatzea ez zuten lortu, hori lortu behar zuten, ez zuten lortu, eta orduan armadak bihantu zituen hegazkinak eta bombardeatu zituzten San Salvadorko auzo guztiak eta, claro, horrekin jende asko hil zuten eta ez zuten hartu San Salvadorrek herriak. Baina honekin, bildurtu ziren etxe zuria eta estatu batuak, bildurtu ziren, egunero, egunean 2 milioi dolar ematen zizkion armadari, etxe zuria, pentsatu, eta ikusi zutean hori bildurtu ziren, eta obligatu zituzten Salvadorrekoa, gobernua eta armada negoziatzera. Orduan, ez gerrillak eta ez armadak ez duen irabazi, eta orduan negoziaketak hasi ziren, bueno, lehenago hasi ziren negoziaketak, baino, lareta amabian, Mexikon, sinetu zuten bake akordioa. Hoita gozurte etorriko dira datorren otzaila, urtarren dira. Bueno, hau guztia esan da, pixka bat, itzein nahi nuke internazionalista iburuz. Internazionalista, internazionalismoa zer da, internazionalismoa da, ba, gure herriak utzi, gure familiak utzi, gure lagunak utzi, eta beste herriei laguntzera joatea. Da, herrien arteko alkartasuna, herrien arteko samurtasuna. Eta gu, joan ginenak area, joan ginen horrela joan ginen. Azkotan, ba, gerra bat zertzen idea ondiri gabe. Hortuan, egon ziren internazionalistakan asko ez ginen, baino Latinoamerika razioen gehienak, Chile, Mexiko, Uruguay, Argentina, bueno, leku guztioietakoak, eta Europatik joan ginenak, nik ezagutu nitunek, alemanak, bost mediku aleman ezagutu nitun, han gerrilean egilizu dienak, beste italiar bat ere bai, frantzesa bat ere bai, zuitzarrak, eta gero,
lau mediku katalan ibili zidanan, eta bost mediku euskaldun. Nikan euskaldunak amabost amasei ezagutu nituen, eta orduan esan nahi nuke gauza bat. Guri askotan, nahi behintzat, lehen, esaten zidaten, euskaldunak eta bat ibat euskaldun abertzaleak beti gure zilborrera begira geundela. Beti gurekin bakarre preokupatuta gaudela, eta hau ez da egia. Hau ez da egia zeren euskaldunak ez alba horre bakarrik. Kolombian, Nikaragoan, Brasilen, leku askotan izan dira lanera laguntzera joan da. Orduan esan nahi dut, ba, teori hori ez dala egia. Euskaldunak izan gerala asko lagundu dugunak eta asko bizia bertan utzi dutela. Orduan gaur bukatzeko, esan nahi nuke, 150 baino internazionalista gehiago utzi zutela bizia han, Salvadorren. Eta euskaldunetatik, Begoña García Arandigoien, Marta González, bi mediku euskaldunak, Marta Gabon gauean hil zuten Salitre mendian, bestea Santana hil zuten, eta 80ean gerra ja bukatzear zegoela. Baita ere, Patito Arriaran, nire bikotea izan zena, badera 84ean hil zuten, eta gero ez, baita ere esan nahi nuke, ba, naiz eta gerrilan ez ibili, bi jesuita euskaldun ere erail zituztela. Ignacio Iakuria eta José Ramón Moreno. Beste hiru jesuita eta bi emakumerekin batera han unibertsitatean erail zituzten. Eta baita ere gogoratu nahi dut, Blanca, Elizena Portabella katalan medikoa, berarekin hilabete askotan lan egin nuen, eta berak bihotzeko arazoa zituela eta ateratzen ari zala, Hondurasko mugara iritsi eta gau batean han egin zuten. Gaur, hau edanak gogoratu nahi ditut, eta beraientzat nire maitasuna eta nire omenaldia. Gaur relazioan akatu nahi zen, eta berez, eskaren dertuko, omenaldi publiko, eskaren amaia, ikasitzu egiteko, eta da, benditu den, zain eta dut ere, izkeniak, aringari moduan, ikasitzu egitera, mundu ikuskera bat, aldezten ari izela, eta hori dinetu gara, upatu, jendarte hau lertzeko erantzen ari gara, izela, eta barkazan horren defensa ditu behire izten dago horatzeko batzak izan dago. Egi osatuko lehiren egin gure eta izan dut zio eta zantzia dago gara ere. Hende horren, hiri gure zitzen dut. Hiri gurua sarri eta egingo nuke lehire diazio gure egin gure moko dut eta gara. Mundua hobeta ezagutu eta bidara gure zitzeko gara egon bide. Mira, eta zen, mira, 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 geure antaraneko senda dira bihurtzeko bide horre. Eta nahi behar behar dira nahi behar behar diren hobeto ezautzu bidea ere eskainiko ziren itzuzko dutxea horri behar eta gogoa da. Batez ere, ia diareki gorde eta dutin dut izan dituna, dugu zutok pasatzen ziren bidea asko, eta ere persona neurriaren arrastoa erakuko dituerako zion atari. Hautatetatik, nahi dugu, eskarek asko dira, laurraino, besteño, besteño, lotu ezaik lan honi ekin, eta zertu ondoren dugu eskure batzatik.
izan ere, inegoa izan ziren, agune, baina zorionez, nintzen zuen bagarri. Eta ez da hon ere, nintzen zuen guztik. Nola nahi ere, pasun importantea, jende asko entzat. Nengo, nire hau guardiako gari, ez da hon ere, izan nahi gineate, gara izaiotan bizi garrila. Naiz garri eduki, batzuen aseak, beste aseak erbaleki. Naiz garritea izan, baina gero guztien ari dut duen. Ia batzu bat eitzen, egin daiteke lau gaizki ikasitan, gaizki ikasitako, lortatzeko eta partazteko, balizko, bizatxa ere izan dut bat ere. Naiz askoren ari marrizten ari, beste batzuen patrikako bezala. Naiz euskal herriko ura dituzten diren itxasoetako bat, iar lehortzen ari, bertan ditotako bat dituzten. Naiz beste horretu dituzi eta dituzten asko. Hala ere, gara izaiotan bizi garen gari dutenei, nik ez ez esan hasi. Naiz non jaio gondura, onde lazaren moren dut. Zein etxe, hendin dut esan bat du edo, edo, zein bizarra, ez dut, genero, izkentza, sexua, sexua, zuz. Baina hortik aurrera, babitzen zabaltzen diren aukera, eta egiten ditugun autua gero da zeuden. Inor ez zuen, ez da izan dut. Baina uste nia, ez garela gara berezik izaiotan bizi. Osasuna eta logasuna ez da izan handia dira beharretan bizi. Iritzia, uste, gainera, batzuk pixka bat zahatzeko zoria ere izan dira gu, eta batuan, sinistra ze batean gertu zezigo bizarra ezagutzeko arabek kontzik gure munduan dira. Hemen egin, joan direnak ezagutu izan dira eta haien guztien ondare eta ondare, bizkari hori, eta punko, eurea atlasean eta bilo, doizei begirazen dira gure. Beraz, esan egina, amak mundura eta bizarren damurik ez dira ez du gala egun behizan. Eta ereago, ezker zorrez, nagozio lan dik. Gure aldi honetan, hau eta hori bat zaitu, eta anetan egin hitze gozoetan izan dira bat. Baina zaitzen lan baita ere, den gara diferente. Persona hozik, geldiagoak, eta geldoa gara gara ez. Eta urte, goroldi adotzen zaigula eta eskama, zainetan, kondentan, eta pensamentu. Eta aldiz beste batzuk, oso gara izago, ikustaren gara izagetzen. Hakin dinez eta dioz hori eta eskutzaren batez, frantzita hori zinete lagu behatzen. Eta bizitzari, lako eta bezak gure zagiun, gatzak notuko gauzatzen lagu behatzen. Beti zeuen ezin gamatek, guztion egun honetan gaur egin bizitzen. Itxuz dagoenak ezagin, batzuen azean bestean gozera. Mundua horrez egonuzten ari dela. Gertatzen ere ez dakik gure ondo. Eta ia etxe bat duzean badela batokik daite den ondo. Onde lehizan dagoela handik, non jaio mundua, zein etxe horretan, zein giza horretan. Baina ez dira horrera, baitu izabaltzen dira batzera. Eta egiten ditugu nahitu ez dira. Ia mazion ez dira zen. Hala ere eusenia, ez gara da, horre gero zibili izaiotan bizi. Osasuna eta osasuna ez da esan egin behar dute, zaten batzu, iritzia egin eskola dute dute. Eta gauzei gaur ez aurre begiratu eta lan egitea, askatzeko bidea ere handizkin pertsona, barri, zinto bat izkintza, zazen, sozioa, kaso, hori. Azkena atxitzea egin, zematuta gantzu bat egu egin segi de acaso, segi de costar. Donde hay que decir, estoy feliz, pero no. Se embarca, hay que hacer que todo el pesado de la tierra que está con la interna. Está a la red, le pide a un, le pide a tú. Es que no hay mucho tiempo. La resta es un segundo examen. En ahora, pues, en el poco en paz, la resta de la medicina de la vida que me tiene. Egun egizaten duten, bola egizaten duten, txakaraldia, tristura egizaten duten, ardura egizaten duten. Eta bat ez ere, handia guardia bezala, berde behar dira egiten txikiak zeren. Betuko bihotzean sartuta gertzen diren,
Izena egitzen, borroka egin behar askatzeko bidea, behar dizkin lehetu pertsona, zenitu gara. Eta ez beren, harinean lekuan, asko egin behar izan, asko egin behar izan, pertsona egin, askatzea egin behar. Atzo eta gara, harinean behar egin, nani beti den behar. Harinean eta egin izan, hemen izkiaren, hain eta gara. Eta usteinak, egun du ez dela atrazo izan. Baina bizitza, aldi bat eratu eman azalegu pari bat dela. Ez dena bizitza. Pari bat egun bizitza. Eta nire bizitzari ezkert zerrez nagozio gara indik. Bizitzari ezkert zerrez nagozio gara indik. Baina egun bat izaten duten. Baina izaten duten. Eta batu zure, handi bat gara indar ezala, horrena ditugun, eta horren txikiak zailan. Lekuko gure bihazten izazuta geratu berriron, datazkena, duna, persona. Cambia también lo profundo, cambia el modo de pensar, cambia todo en este mundo, cambia el clima con los años, cambia el pastor su rebaño, y así como todo cambia, que yo cambie no es extraño. Cambia la planta y se viste de verde la primavera, con el pelo con la fiera, con el cabello anciano. Y así como todo cambia, yo también es extraño, pero no cambia mi amor, lo más lejos de mi encuentre, ni el recuerdo ni el dolor de mi pueblo y de mi gente. Lo que cambió ayer tendrá que cambiar mañana, y así como cambio yo en estas tierras lejanas, cambia todo tal. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Cambia, todo cambia. Pero no cambia mi amor, que más lejos que me encuentre, ni el recuerdo ni el dolor de mi pueblo y de mi gente. Lo que cambió ayer tendrá que cambiar mañana, y así como cambio yo en estas tierras lejanas.